Joseba, hauxe da, zutzako puntue. Zer da behar duzuna parranda batean? Gauzak hasten zaizkit, nik pentsau ezean, kuata edo zerbait, ordun eratean, ordun sentitzen naiz nere onenean. Eta bertso bateako gaie hauxe. Alkoholari eta drogei buruzko hitzaldia eman dizuete gaur ikastetxean. Emandako datuekin erabat kezkatuta atera zara hitzalditik. Alkoholari eta drogei buruzko hitzaldia eman dizuete gaur ikastetxean. Emandako datuekin erabat kezkatuta atera zara hitzalditik. Amala urte egia esan, oraintxe daukat edade, eta datuak ikustakoan, sentitu naiz oso grabe. Menpekotasun arazo larri, baten menpean gugare, eta droga ere, ze kristodane, guk ez dakigu bat ere, eta berakin jarritzen gera, arrotasunaren jabe, arrotasunaren